Kaixo horiek. Esto, kaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Mila esker etortzeagatik benetan. Bai, zuri. Esto deitzeatik. Horiek Zumaiaga zaiteu, Bai. Ba, beti jaiotzez, eta beti Zumaien bizitzen. Zumaitaga zaiteu, baina agau munduan Orioko klubean egon zea beti, Bai, izan kasualidadez, lagun bat, piroa mundutik nentorren, eta bertan inun lagun bat, Basilezioiko medikoa zana, eta gero bere garaian selekzioa bautzizun, eta bukatu zuen hori joan mediko bezala. Eta piroismoa lagan nunien, behat deitu ziren hori joa bajuteko, eta probatzearen hasi nintzen hori joan, eta bertan jarraitu eta bukatu nuen. Zek engaintzatu zituen agaunea horiek? Arraunea hasieran engantxau ziren hori, esan zuten bezala lagun honek, Fernando, ze piroismoan entrenatzen ginen asko zere gehiago, selekzioan, goi mailan, eta ordu asko zian, eta bazekien hori ez, barolako mailetan, de golpe, kirola guztia ez da launa. Eta bazekien, behin selekzioa lagata, arriskoa zeola, pues ez da abandonatzeko. Eta esan zion, pixkaneka jun usten kirola, eta esan zion, torzeite hori joa, entrenamentu lasaio badia, selekzioan baino, eta pixkaneka jungo zea usten ez du, eta epaz hori joi laguntzen, behaiei laguntzen diela. Eta zintzen probatzearen. Eta azken finean, ikusten zuen bezala, ni beti bilineiz ez duguretan munduan. Eta azkenean, enkantzaten ezaituna da, nabigatzeko sensazio horrek. Bontzila uran gainean eta ura nola mozten duen, sensazio horrek enkantzaten ezaitu. Lehenoko kirola, aipatu dezu, ondo ulertu bedezut, piraua. Bai. Piraua nabe, ogoritzapen oso onak edukiko dituzu, Bai. Ni esan dizut, zintzen piroismoan, eta baita berdina itigan. Udaran, zerbait egin behar gendula, etxian egin guztia, etxe inguruan, beti ianai eta bilok, gaiztoketan. No, ez da, humedana bezala, udaran aspertuta, eta trastoan egiten, eta gurasoak izan zuten apuntatzeko zerbaitetan, etxe ingurutetik amentzat, bizkatan egiteko. Eta ikusi genitu mutil batzuk herri joan ziar piragoan, eta esan gondu, txulo ematu, eta apunta guinean probatzeko, eta esan dizut, nabigatzeko sensazio horrek ite zaitu, beste gauzoa da, porque ibili, biziketan ibili, zean ibili, okorri gain, bagano egiten dugu, baina nabigatzeko sensazio hori berriak izan zen, eta ikustia hori nola mozten duen ura, eta zinean engantxo egin ginen, eta zinintzen probatzearen. Eta gero pixkaneka, jutezea maila hobetzen, eta markatzen dituzu helburu batzuk, eta helburuak jutezea mejoratzen, hasta iritsi ginen, deitu zeten selekzioetik, gero selekzioen ere lortu genituen gauza batzuk, hasta que ya esan uno, hasta aquí. Aspertu, burua ere hori, goi mailako kirola, jende guztiak ikustu bakarrik gauza politia, mi horren atzian da ona ere ez da xamurra, eta buruak ja momentu batean esan zuen honeaino, aparte de buruak sakrifizio asko dira, etxetik kanpo egun asko, familia eta lagunak alde batea utzita, eta momentu batean ja iritxar, esan nula hone arte, eta utzi ingoet. Eta ni pentsatzen nula izango zala utzi eta etxian lasaion, bi urte izan, hori jo bajun egunero entrenatzea, kirol berri bat ikasi, baina, bueno, non miren ez da mutzen, porque bukatu nun baita oro ditzapen politxakin.
baina agaguna ere gogorra da, Bai, kirol guztiak dia gorrak. Gorra iten duna da, bakoitzak, ez? Ze sakrifikazio maila jartzeion. Eta arraunak, bai, gorra da fizikoki, eskutatik da batostan garrauna, ez? Postura itigan da bukatzezu zauri jakin eta 5 minutu dira oso intentsuak. Bukatzezu lertuta, kriston agonian, baina baita politia da, ze taldeko kirol bada, ez? Azkenian, hori, zuzi joaz dana ematen, baina badakizu aldabenian eta horrian dakasunak ere ez, zurekin batea bata nahi bai diela ematen, helburu berdina itigan. Eta orduan, gorra da, gero ematen dizkizu, bultatzen dizkizu, beste gauza polit eta baloriak. Eta baita gorra da, konpromiso itigan. Ze esaten danean entrenatzea igandian goizeko behatzetan anion berzea. Eta igual ditxarra da, eurila da, aizia, 6 gradu da deskampuan, eta bezperan festak zian, eta esatezu, eta nio hain esateko festetan eta bino, hartu dizu kompromiso bat aldekidekin, eta jun inbertzea. Eta hori ere bagorra da, bete hor dezu kompromiso horiek. Hasita azaruan, eta badizu, bustur arte o irai arte, bakazu honenean, azte buru ezer da hon. Oiek, eta agaguna beti esaten taldeko kirol bat dela. Piragua ere taldeko kirola zan. Piragua depende, porque ni, bakulu danetan hasten geha eta egiten dugu bakarka, ez? Eta piraguan zuzuaz bakarka. Gero piraguak ematizu aukera, piraguak daude batekoak, 2 pertsonekoak eta laukoak. Gero, depende maila, ez? Depende ze maila, ose regata o ze distantzi dan, batzuetan ateratzea bakarka, binaka edo launaka. Eta, baina, entrenatzen gendun, bai Zumaian klubian eta baita selekzioan danok batea. Eta horretik anzatet, dala kirol gorra zan, ematizkizu gauza politiak, nire bidez ematizkian gauza politiak, baina kontuetan hartu berda, hori, nik nintzen nien selekzioa, hasieran baina den konzentraturik, Galiziera eman zuten, Espainia bosoko, bakuina 94 pertsona. Eta hor, hasi ginean, azaru hasieran urrian bukaeran. Eta tipo, supervivientes, gran hermano, el conquist, horrelako gauza hauek. Baina, hori, entrenatzen duen batea, baina iokorro zen, porque bizi ginen badano batea residentzi batian. Eta loite zen duen aldabenekoekin, bazkaldu egin guztia batea pasatzen duen. Danak batzu ziren Andaluza, Huelbakoak, beste batzu Ceutakoa, Gallego pilua, Zamoranoak, no estatu osokoak. Eta ero, igual pasatezian hilabete o bilabete eta federazioak esatezun behitu. Dirua o presupuestua iristea honea jo, haike etxar a 4. Eta entran horiak egiten zituen ordura arteko probakin eta mailakin eta da, 4 kalea. Eta horrela hasi ginen 24 pertsona eta bukatu behar gendun 4. Osatu horzen, 4ko iontzi bat. Eta bukatu gendun 4. Horrek esan nahi du, 4 pertsona, bairo, iritsi ginala izatean mundeko txapeldunak, baina gehauzien 20 pertsona atzian, que sakrifikazioan gure berdina, izaiatu zian gure berdina, baina detaile txiki gaitikan, gehatu zian kanpoan. Eta horiek igual, oroitzapen horren ona ez du izango, eta zatet, bakarka entrenatzen duen, baina azkenian osatu behar gendun talde bat. Bordun da, bataldien itean, bakarkako kirol bat. Agian, agaune ez bezala, agaunean aiziagatuk zaudete taldean entrenatzen dezue, taldean bizitzen dezue denboaldi osoa eta pirauan ez.
Oso antzekoa da, piroismoan selekzioan geneukan helburua, eta adibidez, konparaketa bat egin da hori jon, azkenengo urtean, berdina zen. Gu selekzioan azten genduen temporada, eta ginen, kirolari talde bat, ikopuru bat. Eta zenbaki hortatik erten berzuen lau. Eta lau honenak, Ousatu esan alik eta iuntzirik azkarrena, lau pertsonekoa. Eta bidez hori joan, berdina zen. Plantilla guztiak, hori jo, Urdaibai, Hondarribi badanak, dazke, 24, 22, ez? Entrenatze bakoitzak erabakitzen du, zenbateko plantilla nahi duen euki. Eta estropa bakoitzetan, aukeratzen ditu, patroia normalien beti fijo izatea hori, iordak bentaja patroiak, baina bestiak postu irazi berdezu. Eta momentu batean, depende igual, itxasua, ze itxaso daun, o ze baldintza, o deskantzu bat kehan diguan IACT-ko ligan ez, larumate igande, deskantzuak ere dosifiko inberdia, eta entrenatze horiak erabakitzeu, eta bi horietatik zean mairu IAT-ako arraunean, behin hortan. Eta bidez kontxan, guk Iamazazpian irabazi genduen kontxan, nik enekien uruen gugunean eustropan iateko nintzen ala ez, egun bertarte, praktikamente. Eta nire postua, o ni iaten nintzen postua, bazion beste mutil baten eta nire hartian. Eta entrenatzaileak ez dakit zeba, porque nion eskatu arrazoikan, erabakizun nire aldea. Ni atean nintzen, eta unortan kontxa irabazi genduen. Baina hoi, baina postu ez dakazu ziurtatuta, eta horretik, baina taldien arraunlarik gehiago, gero hori beti esaten dana ez, arraunlari guztia gero dakela sensazioa igual, kontxa irabazten danean, baina ez bazu arraunien egin, jendiak esaten du, ez dakazula sensazio hori, como zuk irabazi dezula, taldekoa zea, eta taldeak irabazi du, eta batzuk iritzi batekoa dira eta bestiak bestaldekoak. Orduan, baina alde hortatik oso antzekoa dira. Ni pentsatzen nula utzi nunean piroismoa deskantzatzeko, azkenean sartu nintzen beste liada batian. Komentatu dezu, kontxa, zer eta abaunari baten zer kontxa bat egitea. Gezurra ematen badu ez, nien entorren beste kirol batetikan, eta arraunean ikusi berdeu, beste galdu behar biztatikan, ez, tostako arrauna egiten dela, Kantauri itxasuan, ez, eta eremu konkretu batian, Asturiasen adibidez apenas dago, Kastropolo zea, Kantabrian oain oso behian da, eta 3 talde daude, eta hemen, ez, Euskal Herrian, behitan dela bakarrikan, kostako berri, konkretu batutan. Baina, hemen kostan, eta ikusita arrauna ez, eta Euskal Kirolan bilbidea ikusita, ez, datozela lehenoko ugibideetatikan, dakan indarra, ez, hemen kriston indarra daka, eta nien entorren beste mundu batetikan, bizta pixkat, zabalagoa, ez da? Mundu mailan, munduko txapelketak, joko olimpikoak, eta tortzen zanean, eta ikusten nunean, taldekideak bori jon. Urte hasieratik hori jon, ez da beste ditzik. Kontxa. Urte hasieratik. Ez dago, ez liga, o Gipuzkoako txapelketa euskadikoa, ez. Hori jon, daken gaixotasun zea hori da, kontxa. Eta horretik baita konparatzea beti hori jo, dala futbolean zela Real Madrid. Porque Real Madrid itzaitu beti Champions. Liga eta beste gauza batzu dira, behek Champions. Hori jo, nahiz eta azken urtetan pixka ez da hor gauden, baina urte hasieratik ni baju nintzanean iaurreneko unetik itzaitezan kontxa eta azta. Nik enun ulertzen, obsesio hori ez da, nik izaten joa. Kontxa, importanti da, mila hemen. Ibartik pixka bera junda, jendiak ez di horren besteko garrantzia ematen. Mila kontxako, mila kostako herritan,
izugarrizko garrantzien ez du emate zaio. Eta gero ia hori jo sartzen ganean, ja bakizu, hor zaudela, hortako, bakontxe irabazteko, o dana mateko bortan. Bai, dakela, bakontxakin, basea hori, gero, akuariumeko rampa hori, jaisteko eta herriak hori, jasotizunian hor, jasotezun, babesan, momentu hori, eta berezia da. Alaunak momentu berezi asko oparitzen ditu, latza bere bai, baina lekuak ere ezagutuko ezin ditun alaunari ez? Bai, gezurra ematen du, pasan ditu nire bizitzako iaia 20 urte piragüismoan sartuta, eta Espainiako batoki asko ezautu nituen, mundu mailan ere bukatu genduen estatu batuetan, Australia ere ezagutu genduen, Europa baila osua, baina arraunian hasi arte, ez duen nintzen inoiz egon, ez mundakan, ez elantxo ben, ez da Lapurdin ere, San Juan de Luten nintzen inoiz ere egon, nire bizitza zuen, eta zeinek esango zian, bukatu berrukun larraunian, ezagutzeko elantxo be. Eta dakau etxetik alda benean. Eta nintzen inoiz ere joan, area. Eta ekambio, baju nintzen, bazin neia. Eta arraun nahi esker, esan hori duen, toki berri asko, eta beste toki batzuk ja lehen egon dagoan, ikusi dituzu, beste ikuspuntu bat etikan. Aizkotan esaten da ez, kirola dela eta ezagutzen ditugu kanpoko lekuak, eta hori batzutan baldintzatzen dugu gure ontoko txoko edegak bizitatzea, ez? Horregatik, eske beti, jendeak ikusten duan oporrak, eta jende guztia aztea beira beti, ez? Borrutira. Punta Cana, Indonesia, Bali, eta horrelako tokiak, eta ematen du, ikusten duelako Instagramen, ikusten duelako, telebistan edo, kristonurak, kristonakantilauak, eta zumei bertan dakau flitxa, zumeiko flitxa bain, ospetsu egin dena, eta gutxikitan ez gendun ulertzen, gutxikiak ginean, anarroketan, karramarroak eta arraiak eta olagarroak harrapatzen, eta guri ezagutu gendun, beti ganik, eta guretzako zen, munduko hausik, normalena. Eta mesten gendun, jutia, ez egit, ez? Horrelako, telebistan ikusten toki, politxena. Eta etortze zianean, ikusten gendunean, jendiak, galtzerdiak, goraino txangletetan, alemanak eta naizia larrokak estudiatzen, guzatzen dut. Ziarroka, ezar batzu dira, eta guretzako, betiko txokoak zian, eta oain, etortzeia turista pilua munduko beste puntatikan, sumaiko flitxa ezagutzea. Eta hori da, kontradiktorioa. Gu egea, beste punta bajute, batoki politiak ezagutzea, eta beste puntatik nahi dira, egonea betortzen. Sumaia, Gaztelu Batxe, ez? Ez da Euskal Herriko tokiak bizitatzea. Bizkaiko kolkoa kantaurik ezagutuko zenun, galdetuko banezu portu edo kai baten gatik zeitatu gizuko goga, hola bapatean. Horrela, gogora, oroitzapen, bakoitza daka bere gauza honak eta bere gauza txarrak, ez? Adibidez, Donosti, batanok dakigu zergatik handan bere zila, ez? Politxea delako eta mola esan duena, ez? Portu hori, ez? Akuariumeko arranpla hori, hori da bere zila. Nero oroitzapen txarrak ere bai, badazkat, eta bat da, hori ez, adibidez, 2012garren urtean, 2011garren urtean, hori jokin, 10garren urtean egunean, justuan,
irabazteko, bai liga eta kontxa irabazteko justu honen ginen, ni justu ordu narraunien hasita, urrengo urtean plantilla bizkat makaldu izan, eta 11. urtean, bai ginen, maila eskaitzi. Eta hori, eta ez eta inoiz ere jaztuko, Saruzko estropetan, gehatu ginela azkenak, eta bueltatzia, Getaiko portura bueltau, borio batekin, cuando hori entzako baita basautza berezia da. Lehen esan badet, bakarrekan kontxa esaten dela, kontxa eta bigarren hitza da, Saruzko estropadak. Eta hor, azkenak itia, arriskuri maila galtzeko eta bueltatzia Getaiko rampla, eta ikustia, jendia honan dikan babesan ipentzatu nuen, botako zigutela goitik bera, ez? Danetikan, me ikustia babes hori, eta aldi berien ematizu hori, ez? Iorritzepen bat lagazian, alde batetik txarra, porque ikustezan, bagora txarrean gaundela, baina bestalde ez, ikusten duzu, iorrietarrak dakeen gaixotasun hori, ez? Iapoia zigutela, azken egunen arte, gure aldaunien, zeudela, ez? Apoiatzen eta laguntzen. Oiak, ni beti nabagumentzen dut, agauneak zoritxarrez gizarte honetan badako jende inkultoa eta esaten dutenak. Agauna egisa da esenitaroaz, baina ez zoazte esenitaz teknika berezi batzuk dituzue agauna egiteko, ez? Bai, ez du eserita boez guaz, hoetzan bajumerko, ez? Bajumerzea tostan enkajaturik, eta bate hori, ez? Danetik esatea, batzuk esatute erreza dela, bakarrik handala enpala sartu eta tira, eta... Bai, ekten usteak esatu, mies erreza da, sartu eta tira. Benta berriz, berdina, baina gero ikusten dezu horren atzetikan, teknika baita daula, ez? Baita ontzila eta lehen esan deuna, nabiegatzeko sensazio hori sentitu inberdala, ez? Ni sortez nahiko azkar harrapatun hori, naiz eta arraunian oso berandu hasi, nentorren kiroletikan etorrita, esate ziaten, entrenatze askoak esate ziaten, ontzila sentitzeko xarma berezian egala. Izan deten bezala papiroismoan askotan normalian bakarrekan entrenatzen dezu, eta ikasten dezu bai oreka eta bai nabigatzeko eta abiaduran sensazio hori igertzeko. Eta momentu bakoitzean ikasten dezu sentitzen ontziak ze berdun, o paladan abiadura gehiago, o gutxillo, ez? Ritmo aldetikan, eta horre lagundu zian, gero arraunian, trantzizio hori, errexagoa izateko. Beste batzuk ikasten dute hori txikitatikan, eta beste batzuk azten dianako oso behan du, behentzako da hori. Sartu pala eta tira. Eta igertzen da asko hori, egiten dutenak ialki mugikorra, eta bestalde ez dutenak iten. Etosten dianak, hori, ikusten dena, sortzikoan edo ibilitialak, badaukate, orekan beste sensazio bat, ritmoana, teknikana, enpalatzeko orduan, igertzen da, diela tekniko, eta bestalde, ni bezala, ez genduenak egin, pixka eta iaztotxo hauek. Mina badaka, teknika aldetikan, importantzia. Zearen horreka batela trainagoaren horreka zuek mantendu behar duzue pisuaren arabera eta antolatuta, ez? Bai, ez, ni batelian nintzen inoiz ere ibili, trainerian eta gizurra ematen du, traineriatikan izatian ontzi bat txiki jaua, askoz ere nervioso guazan, ez, harinaua, eta orduan eta importantio zen, ez, batea sartzia pala, eta danok batea, eta orduan horre ere
akatzak, nabariagoa dira. Ontzila eta zenbat handio izan, ez? Iamairun artean, batek sartzen pala pixka gaizki, queda más disimulado. Ontzi txikian, pekatua. Eta ero, pixu aldetik gane, hori jasan, entrenatzeian lana, ez? Pixuak hori, nola banatu, babor istribor, ontzila ikarga emateko, ez? Pixuak nola banatzei zituen, eta ero gure lana zan, askotan, lehen esan deuna ez, ez da tekniko esan, baina patroi asko basate ziguten ez, tu no pienses, tu tira, ez? Ez da zuen, zu tira zuzen bizkarra, eta ero batzutan, ontzila noiz eskatzezun, esatezugun ez, ikarga pixka baurrea, porque bertzuelako ontzilek momentu hortan eskatzezulako ez. Naiz eta nik momentu batzutan hori ere, igertzen nun, esan didatenetik ez, pirauan munduan, borekazu bakoitzak mantendu hor ez da patroikan esaten dizunik eskatzen dizula horrekatzeko, baizik eta zuk igertzen duzu, baizian hondik datorren, baiz zu kontra egiten naiziai, hori eta zoazela. Eta orduan nik hori ja barrenatutan egan, eta alde hortatik nik hori ere igertzen nun. Ikusten nun beste batzuk ez, beste batzuk baizu eta astotxu hasiela, eta patroiak esan arte kargatzeko horiek ez zuen kargatzen alda benea. Baina alde hortatik orekata gu mantendu erdeu, naiz eta pixuen banaketa eta hori euskarrak beste batzun lana zen, porque lana izango baldin bazan. Hori hau, zer eman dizu arraunak? Ez, arraunak eman zian, jarraipen bat, nire kirol ibilbidean jarraipen bat, eta jarraitzea balore horiekin, ez? Sortez, gaztetatik eukin ditun, eta sortez eukieten entrenatzailea esker, paneskan balore honak ez, kompromisuan balore horiek, sakrifizioa, ez? Inoiz ere ez ustekoa, ez? Lana, ez? Eta taldeko kompromiso horren baloriak, ez? Eman zian jarraipen bat. Eta ne ustez, jende guztiai, ez? Arraunien hasten den jende guztiai, emateiola balore horiek, ez? Desberdina da, bakarkako kirol batin, edo taldeko kirol bat. Eta batez ere, arraunean hori ez, horretik dago espresioa, politika munduan, eta danien esaten dana ez, que vamos todos en el mismo barco, ez, que tenemos que remar todos en la misma dirección, eta horretik da ez, ontzi bat, nahiz eta ni malgalitzia bajarri eta indar asko sartu, eta nahi eta azkarro jun, estoiz bat iten bestalekoekin batea, ontzia ez da, azkar jungo, nesta nik indar gehiago eman, ez igual izangoa kaltegarria. Igual hobe da, ez, bi bandak estriborra eta baborra indar berdina sartu eta ontzia horrek auta eman, que no bat jutia iaztu nahiten, ez? Eta horretik nik hori ja ikasi eta nentorren, baina oain jazten den gazte bat jarraun nahi, ez? Netz barraunak emango dizkioela, ero bizitzako balore horiek, ez? Talde lana eta kompromisoa, sakrifizioa, konstantzia, balore guzti horiek. Arrauna esan dezakegu dela menpeko kirol bat, hau da ez da pilotalekoa bezala, Ebia egiten baduare berdin da hola, arrauna dago itxasoaren menpe, itxasoa egokitu gurabezarete, egunean dagoen egoera hori ere afektatuko duzue. Bai, horregatik talino esan detena ez, azkenian hori, baldintza eta gode, ere librean egiten den kirol bada, ez da eskubaldoia edo esan dezuna, pelota, frontoi baten itxita zaudela, hor beti temperatura
más o menos berdina da, ez da baizeik, eta distantziak eta neurriak eta beti berdina dira. Itxasuan, osea, baire librian eta gero gehitzen badeu, uretan gaudela, ur gazila, ur geza, baldintza egiten du. Gero, itxasua aizia da hon, ez da hon, olatua, nondik esartzen den olatua, eguraren sakonera horregatik beti arrauneko mito hau ez, jende guztia tokatzen zaio beti ikale txarra. Beti ikalien sosketa egin, eta beti denak ez du kale txarretik joaz. Kezi aizia hemendik sartezala, olatua, kezi korrontiak, eta beti denak ikale txarretik. Baina inbertzea, hortan moldatu. Eta lehen esan duguna, plantillak osatzen dituzte, 20 piko arraunlarik, eta gero entrenatzaileak erabakitzegu, egun hortan igual esatu, estropo honetan jarri benun zea hoier barraunian, baina itxasua pixkat moitua dago, eta jarrikoet beste bat pixkat igual teknikoa guagua, porque hoier bauziat astua da, eta gaizkiko itxasuan, eta gordekoet, Portugaleteako, zean ibaian ingo du, ez? Izartu eta tira, eta ingo du. Eta ez dela itxasuan, baldintzatzen zu baita, plantillan edo momentu hortako ontzilan osaketan ere baldintzatu ditu. Itxasuan egoerak, hori, kanpoko egoerak aizia doan, ala ez, ontzi harinago batea, o eso. Agaunaz, autoaute, zerbait ikasi duzu, edo ikasketak, lanak, edo nola da ezagutzen ez dugun horiek aizpuruaren bizitza. Ni hasi nintzen, ez dait horra pixat aurreratu dut, baina ni hasi nintzen basumaian Piraguan egiten nun, edozein euskal gazte bezala, ez? Goizetan eskola jun, eta arratzaleran kirol bat egin. Hasi nintzen horrela, eta egiten nun Piragua. Eta momentu bat iritsi zen, eta etorren eta entrenamentoen poderioz, nintzen hartzen maila bat, eta txapelketetan emaitza batzu lortzen, eta hon batien jason nun dei bat, Espainiko selekziotik osatzeko, juteko probatzea, sartzeko Espainiko selekzioan. Eta horrez zekarrean, baldintza bat, jumen horrela bizitzea Galizira. Orduan, nintzen bizitzea Galizira, eta izan zen hor, apostu balatza, ez? Inmorezu, zure herri jautzi, ikasten nahi zinan eskola zentrua utzi, eta Galizira jun. Galizira nintzen, eta han aldiz, prioritateak egitea bizkat aldatu, ez? Horren entrenatzen duen egunean 2 edo 3 aldiz, eta zehon denbora librian ikasketak, bai a distantzia edo horrela. Eta pixkanaka, jutezea ikasketak alde batea usten, pixkat bigarren planuan lagatzen, eta enfokatzea, zeia pixkanaka, jaztezea, ikustezu maio betzen nahi dela, eta gero eta helburuak dira, importanti hauak. Basieran nintzen, esperientzia probatzea, zer zan hori deporte de alto nivel, eta selekzioa, eta hori zer zan, mehiero aia ikustezu, pues aukera dakat, juteko munduko txapelketa batea, nintzen inoiz ere jun. Eta esatezu, guztatuko litzaide, eta jugunean mundialea, gero behin mundialea jun da, nahi dezu, esatezu, ben nahola, final batien sartzea, eta lortu gendun finala sartzea. Sartzea, finala ez gendun lehiatu, gehatu ginen finalian, azkenak ikona horizia. Baina gero esatezu, finalian, lortu dute finalian maiotia, ez? Eta bizitzen bezala beti, jutezea markatzen helburuak, ez? Realistak, baina lortzeko mokuak, baina gortuak, boetzea azten aziratin, gaur egun jende asko, esaten du, nire etzan, munduko txapelduko da. Munduko txapelduko gatuko bat, eta bidian gatuko ez. Eta gero ikun nintzen helburu hori jartzen, eta, zenbat eta helburu importanteagoak jarri, ez, hori, ikasketak ere, bizkat alde batea juteiak gehatzen, baina gero, lortu gendun ikasketak amaitzia, gero selekzioa bukatu zanean, hori ez, esan duten bezala, bueltatu nintzen etxea,
eta justo lanian hasi nintzen, hemen, Euskal Herrian, etxian, ja ni pentsatzen nula izango zala bizitza normal bat, eta gero esartu nintzen Barraunian. Eta gero, bataldeko beste guztiak bezala, goizetan lan egin, goiz edo arratsaldeo batzuk, jornada partida o tal, egunien zehar lan egin, eta gero arratzaletan juntatzen ginen entrenatzeko eta reunion egiteko. Baina, nire desberdintasuna izan zen hori. Nitula ikasketak momentu batian aparkatu, eta gero pixkat bigarren plano batian bautzi, beste helburu batzuk lortzeko, baina gero azkenean bukatuet, beste guztiak bezala, ez? Gu ez geha futbolistak, ez geha, kebakak futbola egiten deu eta futbolista honak ja horretatik bizi dela betirako, eta horretik, nik beste guztiak bezala. Goizo edusnatu lan egin, eta gero entrenatzea, behandu eratu, eta horren gunean berriz, rutina berdina. Non ditezu lan? Bantxe horretan nite lana, basautzen, gezalagan, enpresa batian, eta hori, eta hori hona zintzen nien ere, hori bertan nien. Zer musika entzuten duzu? Musika, normalian, ez da gatorla talde Galiziera jo nintzanean eta han bai, han eukinun txoaize bat, orduan entzuten un Bryan Adams. Bryan Adams disko guztiak erosten ditun, eta ez dakite zerretik, momentu hortan moda neongo... Gustatzen zuzen. Bai, izan zen esto, bestela beti izan naiz, viaje luzetan eta horrela, oain gaztiak metienen loko hortan, ze furgonetan goazenean, porque handikane oain berriz arraun utzi eta bultatu naiz Basumaiko kluba piragüismoan, eta regatetan furgonetan goazenean, ni beti izan naiz de irratia jarri, Euskadi Gaztea bajarri o tokatzen daren bajarri, eta bertan bajartzeko musika entzutia. Eta gaur egungoak ez. Gaur egungo gaztiak ja bakoitzak bere lista dake, Spotify, no seke, horrelako musikak, eta furgonetan goazenean metienen loko, bakarrikan edo jartzeia eta arau bat. Erregetoia debekauta. Erregetoia debekauta da, porque horrekin ezin den. Nire aldako naiz, eguetia gehiago jarri beharko genuke esan bat. Nire gehiago nahi ez listazalea, baizik eta diskazalea. Naiz eta YouTube jarri saiatzen nahi YouTubeko diska bajatzen, talde bateko diska bat. Baina zaletasunak edukiko dituzu ere, ez? Bai, zaletasunak, horrela, ezin eta pelikulak da naiz oso salia, eta bizitzak eman diten bizio modu gaitikan, denbora gutxi izaten zaletasun horrela bereziak eukitzeko, ez? Bere garaian, piragüismoan selekzioan geduenean, adibidez, bizikletan ibiltzea, mendiko bizikletan ibiltzea debekauta geneukan, arriskuko kirolak egitea, azkenean, gure lanbidea zen, izatiatik eta periodistak azkarrena eta honena. Eta orduan, kontratuz, bekan eta asuntoan eta kontratuz, kirol batzuk egitea eta gauzatzuk egitea, debekauta zeuden. Imaginatzen bezala, futbolista asko, ezingo dutela motorrean ibilik, debekauta zeuden motorrean ibiltzea, mendiko bizikletan ibiltzea, patinetien, zer gauza izekarren arrisku bat lesionatzeko, ez baldin bazan entrenatzen, debekautazion. Dana debekautazion. Izan batizun, inkisizioa. Eta gero denbora librean mendira jutia, bueltat ematea, eta betien ikan guztai zaizkit txakurrak, eta bantxe bertan ere txakurra dakat,
eta txakurrekin hori ondartza jutia, mendire jutia pasiatzea, eta eroan umeekin, ofizioak, behienak, guriak ez, behaiek nahi duena, eta denbora gutxi gatzen zaigu. Baina itzugun ondartza baino badago paseo edo txakurrekin juteko eta txakurrak genuen jala ez erre baudara datorta ez digute utziko juten, baina bidarrian aprobetxo berko du. Azkenik, nik aldetu nahi dut elkarrizketa izteko kezkenatuk zukere normalaten bezala kezkak izango dituzu eta loa gentzen dukizute mamu batzukotek zentzu izango dutzeteke mamu horiek. Borea galdera, bukatzeko. Ez, kezkak, tesari hori ez, banoaka dijoan gizartea, ez? Askotan bori pentsatzen dut, ez? Askotan hori, nioan esan duten bezala, biroesmoa bultatu naiz, eta bakarrikan entrenatzen dut, eta azkenean dia, ordu asko, zuezena, imaginatzen, itxirrundulari bezala, bere bizietan, karreteran ez, pedala ematen, burua pentsatzen ez, txiko kontuak, laneko kontuak, ez, eta ni askotan hasten naiz pentsatzen ez, oan dela gutxi pasadeun eta jaztuta daun pandemia honekin ez, jende guztiak izatezun ez, ateak hobia pertsona hobiegoak izaten, gizarte hobiegoa izaten, elkartu ingo gea, ez dakizet, eta askotan pentsatzen dut. Kontrakoa. Eta esatizu, askotan ni guretan bani joa, eta hortan baita gara dela, eta niretzago dela, beti indetelako kirol bat, hori, naturakin lotuta dauna, eta batez ere itxaskuin eta urakin lotuta dauna, eta beti dakat, debidea hori ez, ni baldin mani joa mantxe bertan, pirauan itxasuan entrenatzen dekusen badin badet plastiko bat, izugarri plastiko piloa da itxasotan, jaso iten dut. Albaldin badet, plastiko bat, jaso iten eta horri ikustezunean, jendia igual, garungo gaztiak hartu, plastiko bat hartzegoela, pipo batzu hartu da, eta zinmaz, da huri eta botatzia, eta nik izaten, miesel ginen atea ber, eta gero ikustezuna ez, jendia gero eta bereko ia dala, eta nizaten, miesel ginen atea ber hemendik nobiegoak eta elkartu eta laguntzeko prest, eta askotan ematit horik ez, batez ere eukita bain, bi alaba gazte, bi alaba txiki ez, ezen mundutan lagabar ditugu hauek, ez, ikusitan noaka goazen, ez, batzutan horrek emateit, pentsatzeko beta hori ez, pasatzen duten ordu horietan bakarka entrenatzen, askotan, zinmaz, laneko asuntuak eta burua bizkat despejatzearen, eta esia pentsatzen, beste batzutan, batez ere ikustezunean ez, kutsadura hori eta zea hori eta nondik handatorren ez, jendean importantzia eza hori, hortan pentsatzen. Bueno, ea gauza hauek oberantz doaz, zaila da, Oso, gure partetik zaiatuko gea. Zaiatuko gea jartzen, ni espetu nahi duzut bihotzez horiek momentu hau oparitzea beneza, eta mila eskerretutzea batuk. Eskerrik asko, zuri, deitzaetik. Bortako diago, agur bat, gure ikusten. Bueno, agur! Agur!